Isa Mandiola, gaur fiskaltzak absolbitu egin zaitu herriko tabernen auzi honetatik. Nola sentitzen zara? Bueno, momentu honetan lasaiago. Bertan momentuan pixkatxoa sorpresarekin hartu dut, baina gero lasaitasuna. 12 urte eta gero, ez dakit, ezpata horrekin amaitzea, lasaitasuna ematen du. Beste alde batetik, naiz eta bederatzientzako fiskalak eskatu digun absoluzioa, beste pila batentzako, zigorrak mantendu ditu, ezta? Orduan, horre berak ere pizkatxoa sentitu garazten zaitu, ez dakit nola deskribitu, baina, pizkatxo bat arraro, ez? Zu libratzen zara, oso ondo, oso posik, baina, besteak gelditzen dira zigor horrekin, ez? Orduan, gazi gozo pizkatxo bat, baina beste alde batetik, kriston lasaitasunarekin, eta behingoz, 12 urte hauekin, gutxinez bukatzeko gogoarekin, eta maitu dut, esan da.